Ziurrenik, Bilboko Irala auzoak duen altxorrik handiena bere auzokidekin batera Urizar dorretxea izango da. 16. mendeko dorretxeak mendeak daramatza Bilbora A8ko autobidetik sartzen diren bisitariei ongi etorria ematen. Guztiontzat ezaguna da etxe zahar hau, eta bere inguruan ahateak, antzarrak eta bestelako animaliak ikustea arrunta izan da urte askotan. Orain dela urte 2 ordea, Urizar dorretxearen itxura aldatzen hasi zen. Udaletxeak dorretxe zaharra berritzeko lanei ekin zion, eta zahar berritze lan hoiekin polemika eta istiluak hasi ziren. Ikusten duzuen moduan, dorretxe hau Bilbo mailan dagoen eraikin garrantzitsuenetariko bat da, esan behar dugu 16. mendeko eraikin bat dela, eta gaur egun Bilbon zuti dirauen dorretxe bakarra dela. Eta hortaz, auzoak urteetan eskatu izan du bere birgaitzea, rehabilitazioa eta azkenean auzoaren erabilerarako behintzat izatea. Eta hortaz, aukera hori ireki izan orain dela urte bete, urteetan borrokatu izan duguna, aukera egon zen batez ere Madrileko gobernutik zatorren diruekin etxe hau birgaitzeko, eta orduan hasi ginen gu apur bat lanean ere, auzokoekin batera, etxe honek izan behar zuenaz eta bertan egon behar zenaz erabakitzeko eta denen artean gogoeta bat egiteko. Udalak berritze lanak hasi zituenetik, Urizar dorretxearen aldeko batzordea lanean hasi zen. Dorretxea auzoaren zerbitzura jartzea aspaldiko aldarrikapen bazan, eta horregaitik, auzokideen artean, eraikinaren erabileraren inguruko galdeketa hasi zen. Lan honetarako, parte hartuz, Euskal Herriko Unibertsitateko ikerketa taldearen lankidetza izan zuten. Prozesu horretan, ibili izan gara, galdezka batetik auzoak ze behar zituen identifikatzen, alde batetik, eta hori auzoko jendearen artean egon izan gara hori guztia eztabaidatzen. Eta bigarrenik, hori etxe honek izan behar zuen erabileraz ere galde egin diogu auzotarrei, eta horren ondotik, txosten mardul bat egin dugu, lan tekniko oso garrantzitsua eta prozesu parte hartzailea, prozesua bera izan da ere oso aberasgarria, eta uneotan eskatzen duguna da kasu egitea, hau da, auzoak erabaki duena eta auzoak dituen beharrei udalak kasu egitea, zeren badirudi ez daukala borondate handia egirik, hori egiteko. Egindako galdeketan, auzokideek argi erakutsi dute, zer da dorretxean egin nahi dutena. Proiektuaren emaitza eta prozesuaren emaitza, eta auzoak zer nahi du dorretxean egiteko barruan, eta atera zen lokal bat multifuntzional moduan. Erabileran etzetako gune bat izan behar zuela, Hosteleriarekin, igual hartzeko trago bat hartzeko eta bai jateko, eta gero kontzertu bat ikusteko edo antzerki bat, eta gero bigarren solairuan atera zena zen esposizioak egiteko gune bat, izan behar da hemen auzoan ez daukagu lokalarik oso handiak egiteko esedez, eta hori atera zen emaitza hori zen da. Hori esposizioak egiteko, tailerrak, aktibitateak eta hori, baina bai sartzeko auzoko jende guztiak, bai umeak, bai helduak, inmigranteak, hemengoak, baina ez izateko bakarrik erabilpen bat bakarrik osatzeko. Zeren gogoratzen dut hasiera batean udaletxeak esan zigula, Aizue, baina kontuan izan etxe hau ez dela bestelako moduko etxe bat, hau da, berezitasun berezi bat daukat, kokapena eta gu horregatik, hori ere kontuan izan dugu, eta nek esan duen moduan, gu planteatzen dugu, guk auzoak planteatzen du, eta auzotarrek planteatzen dute, etxe hau izatearen auzoaren bilgunea, auzoaren eskaparatea, ikusten den moduan, toki oso estrategikoan dago Bilboko sarreran, eta ez bakarrik auzoaren bilgunari begira, baina egia da auzoak behar batzuk dituela, eta hanek aipatu dituena dira auzoak ikusi dituen beharrak, ez daukagu toki bat lasai mokautxo bat hartzeko auzoan, hau da, ez daukagu ere kontzertu txiki bat, errezitaldi bat, alakoa ikusteko lokal egokirik,
Ez daukagu toki bat ere pelikula bat ikusteko, edo hitzaldi duin bat egiteko, edo tailer duin batzuk egiteko eta bar, eta azkenean uste dugu etxe honek horretarako aukera ematen zuela. Eta batez ere ez dugula planteatzen ere soilik auzoarentzat, baizik eta kanpoko jendearentzat ere. Hau da, egiten dela esposaketa bat, egiten dela errezitaldi bat eta bar, horrek ere kanpoko jendea erakartzen du auzora, eta gu badakigu ere etxe hau non dagoen kokatua, eta Bilbo osorako ere eskatzen dugu ematea zerbitzua. Eta bermatzearena ere, erabileran ere, egoetaren irekita, ahalik eta denbora gehien. Euren nahia auzen aldarrikatu zuten Iralako auzokideek. Hala ere, udaletxeak bestelako plan eta proiektu batzuk ditu Urizar Dorretxe zahar berriturako. Hasieratik udaletxeari eskaini genion prozesuan bertan ere parte hartzeko, baina ez zeukan borondaterik eta hasiera batean ematen zigun erantzun bakarra zen, haien bete beharra zen, etxea behintzat erortzen ez ustea eta hortaz errabilitatzea soilik, baina ez zeukatela proiekturi barnerako eta horretan ibili izan gara urtebetean. Eta, heldu da gaden garaietan, udaletxeak diskutatu egin digu, bazeukala behintzat bigarren solairurako proiektu eta egitasmo bat, inorekin kontrastatu barik, eta desde luego auzoaren beharrei erantzuten ez dien egitasmo bat, eta da entsegu lokal batzuk egitearena bigarren solairu horretan. Guk ez duguna esaten ez direna beharrezkoak entsegu lokal horiek, hau da, egia da, behar horiek badirela, baina ez da toki egokia horretarako. Eta are gehiago, proiektu hori jakin badakigu beste auzo batzuetatik etorri dan proiektu bat dela, beste auzo batzuetan gauzatu ez delako udaletxearen ezintasunagatik eta arduragabekeriagatik, bai Errekalde auzoan, Gazteleku urteak daramatza lokal batzuk eskaintzen horretarako eta udaletxeak ez du bere papera bete hor, eta hor Txarkoagan ere azken aldian Eliza zen gune horretan, hor ere planteatzen zen, eta udaletxeak ere ez zituen bere debereak garaiz egin, eta hortaz, badirudi orain, ikusi duela, non dago lokal bat, hemen, baina argi eta garbi ez da toki egokia, eta hain zuzen ere, gu ere, harremanetan jarri gara auzoko musika taldeekin, eta bereiek ere esan digute, hau da, gu bai, behar bat izan dezakegu, baina guk ez dugula ikusten ere, hau da, haiek musika taldeek ez dutela bat ere egoki ikusten, etxe hau, zeregin horretarako. Udalak auzokideen hitzak kontutan hartzen ez dituela ikusita, eta Urizar Dorretxea Irala auzorako duen garrantzia kontutan hartuta, auzokidek kontzentrazioak eta protestak deitu dituzte hurrengo asteetarako. Martxoaren 12an kontzentrazio bat egingo dugu hemen aurrean, 7etan izango da, eta auzoko jende guztiarekin eta hori izango da kontzentrazio bat. Eta gero antolatuko dugu jai bat oso potentea, izango da martxoaren 27an, zapatua, eta egun horretan justo ja da martxoaren azken asteburuan eta pizkat jarri nahi dugu proiektuaren ginda eta udaletxeak ikusteko nola Irala osoa eta auzokide guztiak nahi dugu Dorretxea gurekin, edo guretzat eta Bilbo osoarentzat, baina hemen geratzea. Bai, eta egun horretarako planteatu dugu jaialdi mobilizatzaile eta reivindikatibo moduan. Zentzu horretan, egitarau oso paroa, prestatu egin dugu, erdiaroko azoka bat egingo dugu, azkenean anbindatuko dugu apur bat, girotuko dugu, eta kanpoko jendea etorriko da, erdiaroko azoka hori egiteko. Azoka hori egongo da 3 egunetan, egongo da 26an, ostirala, 27an jai egunean eta 28an, ze kanpotik etorriko dira, orduan egongo dira auzoan asteburu pasa. Bai, eta egun horretan bertan, hori, edade guztientzako ekitaldiak egongo dira, ukarriak egongo dira, bertsolariko blakariak ere egongo dira, bazkaria ere egongo da. Bai, bazkaria trikikupela... Hori, trikikupelarekin, girotuta, eta,
hori, animatzen dugu, ez, hemendik, Kalejira, ere bai, eta bueno. Bilbosoko jendeari animatzen diogu, bueno, ez, hurbiltzeko eta egun horretan gurekin bat egiteko, azkenean hau Iralako gauza bata, baldin bada ere, dorretxea Iralan kokatu baldin bada ere, bueno, uste dugu bilbotar guztion zerbitzura ere on barko den eraikin bat dela, ez? Hortaz, bilbotar guztiok ere badugula zer borrokatu eta zer aldarrikatu egun horretan, ez? Oinak urbeltzetan loreak baine